piztu gauen ien, maoie jantziten, gonapien, lameran sartu da, jente artien. Aurten be, hemen eure albuen, herrizek aukeratu dauen bermiotar bat daku. Zeuek danok aukeratu dozuena. Ez etuten zui ez da? Hemen dau, udaletzeko balkoien, elegante. Ai, Xavier, ni ere oso gustora nago. Eta hau ambiente ikusitze, ez dut eskatzen gehiago. Bueno, Gabon Bermio, hemen okintxorte diskurtsue preparata, ez dut lehiduko. Ze bakitz memori izan gazona egin zaieten lehen. Bueno, ez ebez, nahi ez tireko asko, eskerik asko botazu jendan hori, baina, bueno, zeuet jakin jaitzu hiela bai, hemen aldala egonen odonor, zeuetako edonor, ze Bermio tarrakariz danok, edo hori da importantiena, ze Bermio tarrakariz, bagariez. Eta ez ebez, bi gauzetxo bakarri, bat, Palestina libre, herri zapaldu danak gora, eta boikot Israel, hostia. Eta gero, beste gauzetxu txikitzuet, pasan eunien Bilbora juntzan nahien eta kafe bat hartzien ezadoztan, muchas gracias. Eta kaletik eta, txao, mi amor, no seke, hola komita. Gauza gudot esan, eta da, nik euskeraz gudot bizi, zeni amomak erakutsi oztolan berbetan itzen txikitzetik amak bebai eta ezebez. Hainbiteten txutiedan hori, ez dago ez politxaurik, segure identidadi da, euskaldun ekariez, eta ezebez, gora Bermioko txaizek eta Euskal Herri ze, hostie! Eskerrik asko, Xabi. Arratsaldeon, herriko zein erbesteko danoei. Aiega dio oztabean dramaizek. Batzuri, berez pasako datzuien urtie. Beste batzui, ez horren beste. Argi dauena da, 9 egun dakuslea aurretik. Bermiotarrok dakigun moduen zelebrateko. Kalien, parte hartzien, borondatezko biharrak eitzen, herriko lanien, ingurukuek errespetaten. Batzuk esango dauie egun asko dizela, jai luziek daukuzela. Bai ezuek zer dinozuie, jai luzeiziek dakuz. Nik pentsaten dut, egun asko dizela, bai elabur egingo da askuz. Ondo pasateko eta gozatzeko ekintza asko eta danon gustokuek dakuzeta. Guk Bermiotarrok, ondo pasaten, badakigu ondo pasaten. Bai badakigu geusek ondo ez datozeniko be alkarreri lagunduten. Eta ez bakarrik geure auzo eta herrikueri. Badakigu azau dausenari be lagunduten. Pertsonak gogorren famie daku, eta bai, alan gara. Gogorra gara, bai esko bat bota bidenien, bizek botaten be badakigu. Zuetariko batzuk ezari akordako, bai beste asko bai. Badikuzuie hermanutako horman dauen muralak zer dinon, ez da? Inor ez da ilegala. Hori egize da, inor ez da ilegala. Ez Bermion, ez munduen.
Guretzako danok gara pertsona azkiek eta modu duin baten bizi ahal izateko eskubidie daku. Bueno, hori murala egin baino lelau beste bat egon zan. Eta hor muralan ekarten zauien, izan zaitez gogorra, baina ez zaitez arriskoa izan. Ba hori da, bermiotarrari buruz dinotena, gogorra gara, bai ez gara arriskuek. Eta bizotza daku, handize gainera. Geure albuen dakuzen injustizizek ikusteko eta baitze azauko injustizizek ikusteko be. Badakizuie zereri buruz nagoen berbetan. Horregaitzik, kanpoko injustizizek defendatzen segiduko dugu. Geure ondareak defendatzen doguzen moduen. Hemen ere, arrain handize txikia jan gure dauenien, aurrean topako gaitzu, Urdaibai ez dagoela salgai, argi eta garbi ezateko. Hemen, nire albuen, abeslaro ospatzu bat daukatelez, bazuen baimenagaz, aleinduko naz, pregoi honeri musiki ezartzen. Euskal jai batzuk egin daiguzan geure hizkuntzaren alde, danok batera, bardin genero, jatorri edo edade. Txosnan zein plazan, Palestinako banderagaz parez pare. Jaiak herrian, dogu zanarren, mundua gazaztu gabe. Jaiak herrian, dogu zanarren, mundua gazaztu gabe. Hau pasuek. Akorda, ondo pasa, bai ez pasa. Errespeta daiguzuen ingurukuek eta errespeta erain daigun geure burue. Hemen ez dauzenak be, beti okinguz goguen. Geizori dauzenak, itsasuen dauzenak, askatasune ukatute dakoienak. Danok zauzie, goiko plaza honetan geure goguen zauzielako. Jaizetan, akorda, ez itzi euskerie mandara. Eta ostabere, ezin aztu gazan pasaten dauena. Geure bezarkadarik handiena Bermiotik bertara, ez zaituztegu ahaztuko. Gora herri libreak! Gora herri euskaldun eta feministek! Gora Bermioko zaizek! Gora Euskal Herria askatuta!